Egunon, otsailean, Zaldibarko hondamendiaren 6. urteurrenean, hemen bertan elkartu ginen Eitzagako bizilagunekin. Zabortegiaren egoera larriaren berri eman ziguten eta Euskal Herria Bildutik konpromisoa hartu genuen honen inguruko informazioa eskatzeko. Legebiltzarrean egindako informazio eskararen ondorioz, Eusko Jaurlaritzak egindako inspekzioaren berri izan genuen. Eta bertan, 29 ez betetze larri atzeman ziren. EH Bilduk egindako kontrol parlamentarioagatik ez balitz, herritarrek ez zuketen ezagutuko instalazioen egoera larria eta isuri toxiko kontrolik gabekoen egoera. Egoera larria da. Lixibiatuak kontrolik gabe inguruko erreketara isurtzen ari dira, ezarri zen ponpaketa sistema argindarri gabe dagoelako eta enpresak ez duelako inongo neurririk hartu hori konpontzeko. Gas isuriak ere kontrolik gabe daude eta Jaurlaritzak 2024an instalatu zuen estalki temporalak hausturak aurkezten ditu hainbat puntutan. Berter Recycling enpresa likidazio prozesuan dago eta ez da inongo lanik aurrera eramaten ari. Ez dauka segururik eta ez du fidantza nahikorik egin beharreko lanei aurre egiteko. Hori dela eta Jaurlaritzari eskatzen diogu bere gain hartu ditzala egin beharreko lanak. Heren egun bertan, Zaldibarko alkatea Jaurlaritzarekin bildu zen hau bera eskatzeko. Segurtasun arrazoiengatik Jaurlaritzak bere gain hartu ditzala 29 ez betetze hauek konpontzeko egin beharreko lanak.